Udaberriko goiz batean, arraus itzel bat entzun zen, uaa! Kobazulo sakon eta ilun batetik zetorrena. Hartz nabar bat zen, Burgi. Besarkada bat behar dut, esan zuen Burgik. Bere gorputzari eragin zion pijama kentzeko, ilea orraztu, tapauka jantzi eta kalera atera zen besarkada baten bila. Nire besarkadarik gustukoenak handiak dira. Kaletik joan zan eta harri handi bat aurkitu zuen eta lotu bi eskuekin eta baina beretzako astunegia zen. Horregatik berriro joan zen besarkada baten bila eta esan zuen Burgik, nire besarkadarik gustukoenak luzeak dira. Zuhaitz batera joan zen eta bere besoekin lotu behetik, bere besoekin lotu goitik eta bere besoekin lotu erditik. Baina ez zuen gustoko. Nire besarkadarik gustukoenak samurrak dira, pentsatu du Burgik. Eta bi gun antza zeukan zuhaixka bateraino joan zen. Zuhaixka hasi zen dardarka. Horregatik barrutik atera ziren arditxo pilo bat. Eta ziztuan ihes egin zuten. Besarkada bat nahi dut, besarkada bat nahi dut. Eta ardiak, ez, gu prisaka gabiltza. Horregatik Burgi triste geratu zen. Nik besarkada bat behar dut, erantzun zuen, erantzun zion hontz jakintsu batek. Nire zuhaitzean pausatu eta gora igo zan, utzi froga egiten, esan zion Burgik. Eta baina laster ikusi zuen bere burua larri. Lu, egin zion errieta hontzak haserre. Besarkada bat nahi nuen, ez besterik, esan zuen Burgik negarrez. Akaso hemen barruan topatuko dut gauza belarri luze eta buztin luze bat? Baina untziak ere ez zuen nahi besarkadarik. Berriz ere negar egin zuen Burgik. Eta ohartu gabe, untziaren buztan bigunearekin garbitu zuen muturra. Esan zion untziak, utzi ni lurrean. Baina besarkada bat behar dut, azaldu zion Burgik, eta ez dut bat ere lortzen. Ah, jakina, erantzun zion untziak maitekor zatoz. Burgik atzaparretik heldu eta paseoan joan ziren. Azkenean, kobazulo sakon eta ilun batera iritsi ziren. Une hartan bertan, nonor esnatzen ari zen barruan. Aaaa! Eta Burgi barrura segituan sartu zen eta ezagun egin zitzaion hori, zarata. Besarkadatxo bat behar dut, galdetu zuen Burgik. Eta arrapalkan joan zan bila. Ai, amatxo! Garbi dago, nire besarkadarik gustukoenak maite dudan norbaitek ematen dizkidanak dira, esan zuen Burgik. Eta ezagutzen dituen beso handi eta beroenetan kuzkurtu zen.